Bueno. Ongi etorri bideo berri honetara. Gaurkoan, Sims Laurako atera den aktualizazio berriari buruz hitz egingo dizuet. Hain zuzen ere, hau da 1.47.49 aktualizazioa eta oso interesgarriak benetan diren 5 berrikuntzak ditu. Eta, bestalde batetik ere ekarri du niri asko gustatzen ez edan gauza bat. Baina horretaz gero hitz egingo dut. Lehenik eta behin, lanbide berri bat daukagu. Ondoren, kamera simen begietan jartzeko aukera daukagu orain, hau da, guk pantailan gure simek ikusten duten gauza berdina ikusi algo dugu. Jokoan berriak direnentzat tutorial berri bat dago eta hainbat azalpen gehiago azaltzen dira jokoaren hasieratik. Eta oso interesgarria den beste gauza da, behingoz atera dituztela lurra editatzeko erremintak. Hau da, orain, gure lursailetan altuera ezberdinak gertzeko aukera izango du. Eta azkenik daukagu niri asko gustatzen ez edan gauza hori. Python edo Python edo ez dakit nola da auskatzen den. Honek ere aktualizazio bat izan du eta, lehen esan dudan bezala, gero kontatuko dizuet. Joko ireki bezain laster, hau da agertzen zaigun lehenengo gauza. Positibotasunaren erronka. Eta, hori. Erronka hau betetzen badugu, poster batzuk erosi ahal izateko, eta hauek, ziurrenik energia positiboak harriko diote gure lekuari. Ikusten dugun lehenengo aldaketa, hau da. Lehen esan dudana, positibitatearen erronka. Influencer, estilo influencerra. Honei buruzko beste bideotxo bat egin dezake. Lan hau hartuko duen zin bat egingo dut eta pizkatxo bat horrekin ikusiko dugu lanbide berri hau. Aktualizazionek dakarren berrikuntzarik handiena da lehen pertsonako bista. Ustut jartzen dela bi botoi hauei emanez. Ostra, buah, superarraro egiten dizet. Claro, eske, que guai. Buah, benetan, flipatzen ere naiz az. Dirudienez, maius eta tabuladoreari eman behar zaio aldi berean. Hori da. Hau da, lehenengo maius botoia sakatu eta ondoren tabuladorea eta hemen egongo gara. Jokoa pizkatxo bat petatu egin zait. Bale. Uste nuena baino gutxiago ari zait gustatzen hau. Pizkatxo bat mareatzen ari naizelako. Ez dakit benetan mareatzen ari naizen, ez naizelako kapaz kamera mota hau jarraitzeko, ala buruko min pizkatxo batekin nagoenez, igual hori izango da arazoa, baina ez dakit. Egun hauetan zer ere probatuko dut eta komentatuko dizuet. Eta begira. Claro. Hau oraintxe bertan azalduko dizuet. Guk normalean, tabuladoreari ematen diogunean, kamera askea aktibatzen dugu. Eta modu honetan, gure simaren biztaren barruan ere kamera librea jar dezakegu, baina gure simaren ikuspuntutik. Eta oso interesgarria da, hainbat plano grabatzeko. Imaginazazue, nik oraintxe bertan pelikula bat egin nahi dudala eta, ez dakit, nire simaren eskoa grabatu nahi dudala. Pues ya está, ala, badaukat. Beldur pizkatxo bat ematen ditu horregatik, hasieran pizkatxo bat zorabiatzen nahuelako, baina ez dakit. Baina, zerretik daukazu aurpegi hori. Hemen, behean eskumaldean, daukagu nik espero nuen lur erremintak. Palatxo hau, manipulazion del terreno. Hori jartzen zaigu hau, izango da, guk jakiteko non ari garen zein gure lursaila, edo lurra igotzea. Beraz, klikatzen dut eta gorantza egiten da hau. Guai. Gustatzen zait. Bai? Baina, relax. Osa, zergatik zuk egin zara hain txiki eta bestea hain handi dira. Vale, orain. Que guai, asko gustatzen zait benetan, osea, madre mia, ala, jazta, badauzkagu Windenburgeko 2 dorre bikiak. Jazta, badaukazue etxe berria. Orain bakarrik falta zaitute hartzea, leio pare bat, ez leiorik ez, horrela merkeago, eta listo. Lurra behera eramateko aukera ere badaukagu. Eske, honek ematen dizkigun aukerak dira, baina vamos, begira. Que guai! Claro, eske, horrela badaukagu, ala, lurrean zulo bat egiteko aukera, begira. Ondoren. Vale, lurra lau berri egiteko aukera badaukagu, bai?
adibidez nik lurra altuera honetara jartzen badut eta altuera honetan lagutu dezaket. Edo ez, edo erratzen dut naiz. Bueno, hori da. Osea, adibidez nik orain altuera hau daukat eta imaginatu nahi dudala jarri, imaginatu lursail osoa altuera honetan jarri nahi dudala. Hona jarraitzen dut. Eta aukera berri bat daukagu ere bai. Bueno, orain badaukagu aukera, hemen gelatxo bat jarriko dut. Guk orain honekin gure gelen edo etxen altuera aukera dezakegu, adibidez nik igotzen dut onaino. Eta hau zer da? Bale, hau da, hau da etxearen oinarria edo zimendua. Hemen beste gela bat nahi badut, ez dut zertan zimendurik behar. Klaro, lehen gertatzen zena igual zen, jarri behar nituela bi gelak zimendu maila berarekin, baina orain, ez da behar. Lehen aipatu dudan aktualizazio honi buruz gustatzen etzaidan zatia, da hain zuzen ere, Python edo ez dakit nola euskatzen den nire ingelesa nahiko txarra delako, honek ere aktualizazio izan du. Eta 3.3.5 bertsiotik 3.7ra pasatuko da. Python Siemens-Labak erabiltzen duen programazio sistema bat da, eta jokuaren zati handi bat eta zati oso garrantzitsu bat honetan dago programatuta. Script motako modek sistema hau erabiltzen dute ere bai. Modifikazioen artean, hainbat mototakoak daude. Horietako bat dira script motak. Hauen funtzioa da jokuaren sistema aldatzea. Demagun nik urtaroan jokua daukadala eta ez dudala jolastu nahi neguarekin adibidez. Ez edalako negua gustatzen ez, orduan mod bat egiten dut, nire jokutik neguak entzeko, eta horri deitzen diegu script. Eta honek ekarriko du aktualizazioaren ondoren script mota guztiak desaktibatzea eta ezingo direla gehiago erabili. Mota honetako modak erabiltzen ditugunontzako mod hauek berritu beharko dira eta bertsio berriak erabili beharko ditugu. Horretarako itxaron beharko dugu mod bakoitzaren egileak moda berritu arte. Horrenik berrikuntza honen bat ekarriko du programaren bertsio berri honek. Horregatik itxarongo dugu mod berriak agertu arte eta aber nola doan asuntua. Besterik gabe, hau izan da guztia, eskerrik asko bideo ikusi izanagatik eta hurrengo bideoan ikusiko dugu elkar.